Bermeoko udalak garbitasun langileen grebaren inguruko hainbat kontu argitu ditu. Alde batetik, langile hauek ez direla udal langileak azpimarratu du udalak. Bi enpresetako langileak dira eta enpresa hauek udalari zerbitzua eskaintzen diote. Hau da, udala enpresen bezeroa dela gehitu du Bermeoko udalak. Hau honela izanik, ez dela udalaren eskumena beste enpresa bateko langileen baldintzak negoziatzen sartzea azpimarratu du. Udalak esan bezala bere eginkizuna da enpresa hauei sinatu duten kontratua betearaztea eta herritarrei kalitatezko zerbitzuak eskaintzea. Enpresaren eta langileen arteko arazo honetan bermeotarrak direla galtzen ateratzen direnak adierazi dute udaletik. Izan ere, hainbat zerbitzu eman gabe daude, ez behintzat 100%, garbitasun falta dela eta. Honegaitik, udaletik langileei eta enpresei eskatzen diete elkartu daitezela arazoari irtenbide egoki bat emateko. Era berean, Bermeoko udalak azaldu duen moduan, eraikinetako garbitzaileak euren Bizkaiko hitzarmen kolektiboa negoziatzen ari dira patronalarekin. Udalak eta enpresak sinatuta dituzten kontratuak hitzarmen honen markoan sartzen dira. Beraz, negoziazio hori izan behar dela akordurako bidea gehitu du udalak eta sindikatuari maila horretan lan egitea eskatzen dio.